Egunon Andoain, mendi eder eta berdez inguratutako udalerrian murgilduko gara gaur. Gipuzkoako lurralde historikoko eta Oria ibaiaren urak zeharkatzen baitute. Andoain ingurune naturala eta eskaintzen duen kultur eskaintzagatik nabarmentzen da. Belkoain, Belauntza eta Adarra mendiek herria zeharkatzen dute, benetan paraje miresgarria emanez. Erreportai honetan Andoain herria hobeto ezagutuko dugu. Horretarako bideoak, elkarrizketak eta argazkiak prestatu ditugu. Zer iruditzen zaizue hasten baldin bagara, goazen ikertzera. Eta Andoain herrian zer ikusi dezakegu eta zer bisitatu dezakegu. Erreportai honetan ikusiko dugu, baina lehenengo mesedez produzioa berokita bufanda bat hotza dago. Orain, eskerrik asko. Prest nago. Andoain herrian ezagutzen jarraituko dugu. Turseko San Martin eliza Andoainengo monumentu adierazgarrienetako bat da. Estilo barroko eta 17. mendeko monumentu erlijiosoarekiko adibide bikaina da. Gainera elizak eskualdeko dorrerik altuena dauka. Eta bertatik herriaren panoramika bikaina ikusi dezake. Turseko San Martin eliza bisitatu nahi baldin baduzu, Andoainengo kultura eta historian murgilduko zara, eta horrela herrietaz gehiago ikasiko duzu. Andoainen 15.000 biztanle daude gutxi gora bera. Nere atzean Isidro Langara zubia daukagu. Zubi honek berezitasun badauka. 2 ibai elkartzen dira, alde batetik Lizaran ibaia, eta bestetik Oria ibaia. Bueno, egunon, nire izena Xabata, nola izena duzu? Ni Mailu Arruti naiz. Bueno, posten naiz ezagutzeaz. Berdin. Andoain herriko erreportai bat egiten ari gara, ez bakarrik Andoain herria hobeto ezagutzeko baizik eta galdera bat egiten ari gara eta azterketa bat. Ea, Andoain herrian euskara hitz egiten den ala ez. Eta horren inguruko bi galderatxo egingo dizkizut. Ondo? Andoain herrian zure ustetan euskara erabiltzen da eta hitz egiten da behar dan bezala edo nola uste duzu? Bueno, hemen egin izan dira kale neurketak, eta kale neurketa horiek gero eta datu txarragoak ematen dituzte. Erabiltzen ez dian hizkuntzak badakizu ez gertatzen zaien, hil egiten diala. Guretzako euskara ez da hizkuntza bat gehiago, ingelesa edo frantsesa jakin dezaken bezala. Da nerea, ez da hitz egiteko ahalmena bakarrik. Nei hizkuntzak eman dit, dena. Bai, erabiltzen dat, hitz egiten da noski, ni neu andoaindarra naiz, eta ni euskaraz aritzen naiz. Diotenez, ezagutza, altuagoa da erabilera baino, horrek esan nahi du gehiago erabiltzerik izango litzatekela edo gehiago hitz egiterik izango genukela, baina hitz egiten da euskaraz. Hitz egiten da, nahi baino gutxigo. Kopurua bada, ehuneko ez dakit memorizoin zen bada, baina kopuru altu batek badaki euskeraz eta generazio berriak are eta gehiago. Euskera dakigunak asko gera, baina zoritxarrez gero egunerokotasunean oraindik jende euskaldun asko eta zenbait gaztek ere joera badute gaztelerara joateko. Nik uste hor daukaula erronka handi bat euskaldunok gure lehenengo hitza euskara izatearena. Hauia, zuri konpromesu jarriko zuzuk euskara erabiltzen duzu? Bai, ni esango nuke euskaraz bizi naizela, nire ADN-ean dago, eta konsideratzen naiz hizkuntzarekiko militantea naizela. Bai, euskara zerbitzun lan egiten dut, euskaraz ikasitakoa naiz txiki-txikitatik eta beti euskaraz egin izan dut, bai. Doainen normalean gauza gehientsunak euskaraz egin daitezkela inongo arazorik gabe. Dendari asko daude euskaldunak, liburutegiaren euskaraz, ez dago arazorik euskaraz funtzionatu ahal izateko. Euskalduna naiz, euskaraz pentsatzen dut eta nik lehendabiziko hitza beti euskaraz iten saiatzen naiz nik ere horretan adibidea ematen.
Eta zorionez nire esparru guztia euskalduna da, familia euskalduna da, ikasketak euskaraz ditut, lanean ere ikasgai batzuk baditut erderaz, baina euskaraz dauzkatenak euskaraz ematetut, eta erderaz eman arren, ikasleak euskaldunak diala balin badakit, beraiei euskaraz egin diet. Eta sorpresa onak jasotzen ari naiz behin baino gehiagotan. Bai. Mi esker, plazer bat izan da zukin egotea, oso ondo erantzun diguzu eta jarri dezagula euskarari garrantzi ematen eta gure hizkuntza zaintzen. Mi esker, momentu hauek gurekin egoteagatik eta gure galderak hain ondo erantzutegatik. Bale, mila esker. Berdin ondo izan. Agur. Mi esker, plazer bat izan da, segi dezagula euskarari garrantzi ematen eta euskaraz hitz egiten. Mi esker, plazer bat izan da. Zuri. Beste bat arte. Bai. Eta Andoainera etortzeko, edo Andoainetik beste toki batera joateko zer? Andoainek 2 tren geltoki dauzka. Gainera 2 linea oso ondo dauzka. Bat Brinkola Irun eta bestea Irun Brinkola. 2 linea hauekin edozein herri edo hirira joan ahal izango zara. Eta orain gure erreportaiari amaiera emateko garaia da. Plazer izugarria izan da Andoain herria hobeto ezagutzea. Baita ere, Andoain herrian euskara hitz egiten den ala ez ikertzea ere. Segi dezagula gure hizkuntzaz gozatzen hitz egiten eta baita ere Andoain herritaz gozatzen.